Idurrez Isabel nauzue, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi berria. Aukera hau baliatu nahi dut, batetik neure burua aurkezteko, eta bestetik Euskararen normalizazio prozesuan laguntzaile zaituztegun zuei guztioi esker ona adierazteko. Aurten ere egitasmoz beteta ari da kontseilua, batetik diodan bezala idazkari nagusi berria neu naiz, baina horrekin batera taldean ere berrikuntza handiak izan ditugu. Alde horretatik errelebo garaia dugu nolabait. Baina erreleboan aritzeak ez du esan nahi lehengo ildoetatik aparte gabiltzanik. Aitzitik, aurtengo lanetan nagusietakoa lehen abiatutako lanei segika Euskararen normalizazioan sakontzeko kontsentsu soziala handitzea da. Eta horretarako gure tresna nagusia batuz aldatu dinamika. Aurtengo lan ildoetan batuz aldatu sendotzea eta akordio politiko baterako bidean jartzea da helburu nagusietako bat. Horrekin batera, dudarik gabe, hezkuntza arlo ezinbestekoa da Euskararen normalizazioan eta biziberritzean aurrera egiteko. Eta horretan ere lanketa berezia egiten ari gara. Batetik, autonomia erkidegoan, Euskal Autonomia Erkidegoan, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, hezkuntza lege berria eztabaidan delako. Eta eragin nahi dugu lege horretan, hain zuzen ere, Euskara gehiago jaso dezan. Berma dezan ikasle guztiek Euskaraz jabetzea. Baina ez da hezkuntzaren auzia, ez da autonomia erkidegora mugatzen eta alde horretatik Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ere berariazko arazoak daude eta horiei ere erreparatu diegu. Horrekin batera, arlo sozioekonomikoan lanketa egiten ari gara eta nolabait bizimoduan eta normalizazio prozesuan zerikusia duten gainerako sektore guztietan. Eta zoritxarrez, nahi ez genuen lan ildo bat ere sortu zaigu aurten eta garrantzi berezia hartu du. Hain zuzen ere, oldarraldi judizialaren aurrean zer egin gogoetatu eta aurre egitea. Oldarraldi judizialaren bidez, azken urteetan, azken hamarkada luzeetan, Euskararen normalizazio eta biziberritzean eragiteko geneuzkan tresna garrantzitsuetako batzuk desegiten ari dira. Eta uste dugu hori kezkagarria ez ezik onartezina dela. Horregatik, Euskalgintzaren Kontseiluko bazkide guztien inpultsoz, azaroaren 4 manifestazioa egingo dugu. Bilbon, oldarraldi hori salatzeko, etetea eskatzeko eta Euskarak eta Euskalgintzak eta Euskararen normalizazio politikek jauzi bat behar dutela aldarrikatzeko.